Eta zer egiten du Txopinen laguntzaileak, Paula? Begiratuko Euskal Aranderaz hitz egin dugun begiratuko dut. Oso ondo. Eta zer abesten diogu Txopinen laguntzaileari? Gorazkoak Euskararen normatuak. Oso ondo, eta nola etorri da Txopinen laguntzailea? Pozik, triste, haserre, nekatuta, nola etorri zera? Pozik eta hori naiz ikastu dara. Txalo bero bat Txopinen laguntzaileari, bai? Eta zer galdetu behar diogu Txopinen laguntzaileari? Euskeraz ala erderaz hitz egin dezute gaur? Edo saiatu zerate behintzat euskeraz hitz egiten? Paula, zuk daukazu hitza. Euskeraz ala erderaz? Euskera, Bai, orduan ze koloretako borobitxo egingo dezu? bendea. Ea ba. Bueno, bi berde eta bi gorri. Ea, bihar,